Bueno, hemen espejoan egiten duguna izaten da gazteekin, batez ere bigarren hezkuntzako gazteekin laburmetrai bat grabatu. Hori da bitarteko tresna, helburu nagusia euskara izaten dugu, baina bueno, beraientzako nahiko ekintza erakargarria eta berria izaten da kortoaren mundu hau, eta bueno, 3 egunetako egonaldiak egiten ditugu bereziki. Beraientzako agian astunena izaten da lehenengo eguna, egiten ditugulako kontzeptu edo oinarrizko kontzeptuen azalpena eta gero ja bigarren egunean, aurreko egunean prestatutako gidoi literario eta teknikoa ja kameraren aurrera eramaten dugu. Eta bueno, hori, esatea nahiko mundu berria dela, beraientzako normalan horrelako gauzekin ez direlako egunero ibiltzen, interneten eta bai, baina beraiek sortutako korto batean edo aktore sentitzea ez da hain gauza erreza, eta bueno, beraientzako oso ekintza erakargarria izaten da. Han hizkuntza normalkuntza proiektu baten sartuta dagoz, darabaki gendun hona etortea espejoko egonaldi honetara laugarren batzuk ikasleakaz. Batez be, euskararen erabileran eragiteko asuma daukagunez, bai entzun gendun hau izan daitekeela hori aurrera bateko, pintzelada politu bat izan daitekeela hau, eta horixe, 3 egun pasatuko dugu hemen, bigarren egunean gagoz eta oso itxura hona hartu dutzagu. Egon gara beste leku batzutan bai adibidez Brinasen eta han egia esan behar bada baliabide gehiago dagoen leku bat da, hau apur bat xumeagoa da zentzu horretan, baina nik uste hemen asmatzen dabela batez be euskara alde afektibotik sartzeagaz ikasleei. Eta hor dago gakoa gure ustez gainera. Hemen egiten da da lehenengo egunetik sartu eta dinamika batzuk egin, eurak euskara erabili dagien, eurak konturatu barik euskaraz dabiz, eta 3 egunetan ikastolan orain arte egin dabe baina euskara nahiko gehiago egin dabe. Beraz guk gure helburua betetzat jotzen dugu. Da bueno, proiektua apur bate bigarren mailako, lip-tap bat egiten ari gara, laburmetraiak egiten da bezebe, baina guk, eurei esan gehuntzien lip-tapa egiteko gogoa gehunkala eta ez da inongo arazori jarri. Eta hori, batez be hori, baliabide pertsonalak dira garrantzitsuak eta hemen dagozan monitoreak oso onak dira zentzu horretan eta oso posika goz euregaz eta ikasleak be ikusten jake oso gustora dagozala eta guk markatutako helburuak gitxinez oso betetzat jotzen duguz. Datorren urtean zetan esan bez, etortzeko gogo edukiko dugu.